Beno, Joseba, kaixo, eta ongi etorri arte arrota jatetxera. Neu Arkaiz landetanaz da erakutsuko dizuete pizka bat neure etxea. Bueno, hemen Zamudion gagoz, artea gauzoan. Hemen dakazue zubi bat, 1000 urtekoa dana. Zamudio kodorri eta hau zubize, batera inzien, duke bat egon zan hemen Zamudion, baserri dakon gauzarik zarrena da. Beste guztie, beste urte bat utxakoa da. Eta sartuko garaia barrurak, ikusteko zelandan errotie, txorierriko errotie, sarrena. Hau 1426 urteku da, lehen atxine hitzen zan gauzi izaten zan urune, garagarrurune eta gari urune, eta gero txu hau ja 1600 urtien etorzan hartue, Ameriketatik. Proiektu hau hasi nintzen, hain dela 6 hilabete, zabali dara magu bakarrik hilabete terdi, eta uste dute jende guztia jakin behar dauela, zer dauen hemen Zamudi jordi zen. Gure berezitasune garrantzitsuna diaz badakagun produktu osuak. Kilometro zero, totala, arraine, barazkizek, hemen dana lokala da. Hemen daku menu ejekutibo bat, astelenetik igandera, eta gero dakagu karta. Bueno, eta gaurko errezeta, da garabantxuak abakanduarekin, orain ikusiko ditugu. Gaurko platerko osagaiak urrengokoak izango dira. Dakagu ameko Zamudioko porrua, dakagu ere piper gorri bat, piper berde bat, tomati bebaku txeko tomati, ameko Zamudioko tomati daku. Gero erabili bidu apurbete abakontun buruko oklie, ikuste zue abakondu zelako tamaino dakoien. Lantxobe eta bermio tartien hartute dau. Eta gero dakagu atxa, berakatxie eta pimientoi apurtxuet. Lehenengo barazkiak hartun eta satitu, bai porrua, bai pipergorria, berdea, zein tomatea. Satitute daku barazki guztizek, kasulara jungo gara, hori botaku eta ziko gara ja potxaten berdura guztizek. Bueno, errezeta hau nire lagun handi bateke moio estenoin dela urte asko. Eta nik hartu neban supergozu dalakon, interesantie eta beran gauzirako lakon bermiotarren gauziga. Zabakondu gaz da, ja dakagu ja barazki guztia ja erdi potxatuta eta azkeneko ja osagaia orain momentuz, tomatie da. Botaku gatxapur bet, lehenengoko prozesue, basi ja prestatute daku. Bueno, jarraituko dugu osagairik importantenarekin, Ameriko zen dozuen moduen, etu zelako animalize, kenduko txagu lehenengo kaderak, eta gero ja, hasiko gara, beran buruen sartuten erdiren, eta beran txeitzen. Beitu, hau da mamine, honek emongo txon grazi guztize, garabantxueri hau izango. Orain zatitu, txikitute, bueno, erdize ingu, momentuz, eta hasiko garaia kasulare botatet. Ez du botea bergatxik, ez ezer oneri hori momentuz, Imindu azala gorantz, eta okelie berantz. Gitxike inbidu apurbet, marka eta listo. Eta gero bukatu barazkizekaz da garabantxukaz. Orain fumeta dako hemen lebatxan buruen fumeta, apurtxue botako, gero batidori gaz pasateko apurbet, barazkizekaz ja tritureta, danak, ondo edo erdi ondo, eta hasiko gara, beran abakondun mamine apurbe botaku, eta arain ostabere botaku ja fumeta, betetuko gora. Bueno, ni pentsaten duen nahiko dauela honegaz, orain hasiko gara, garabantxue botaten. Ja egozitzez daku bizperan, hartuten duen ja konsistentzize, beran abakondu zatzik ikusten diez, eta orain azkeneko pasu emongu, importantiena, osagai importantiena, abakondu dela. Baku ja hemen induen hori guen marka, den hasiko gara bustena botaten apurbet, minutu pare baten edo 3 minutu, hasten da nire negozitzen, listo daku. Hasiko gara, enplataten. Beno, Joseba, bukatu dugu gaurko rezeta, gure garabantxuak bogabantekin, ikusten dozu zelako pinta ederra dakan, da beno, ia ikusten garen hemen artea errotak atetxean Zamudion. Eskerrik asko.